Europako kickboxing txapelketa irabazi du Maialen Gallardo arrasatearrak irudietan ikus daitekeen gerrikoa lortu baitzuen pasaden zapatuan, martxoaren 30ean, Frantziako Lyon herrian jokatu zen Europako kickboxing txapelketan, iska kategorian 58 kiloen modalitatean hain justu. Europako txapeldun ohia izan zuen aurkari, Marin Bigei frantziarra, baina 5 raunden ostean Bigeik ezin izan zuen Gallardo garaitu. Oraindik gorputza minduta dauka borrokalditik, baina pozik dago lortutakoa sinetsi ezinik. Nintzen irabaztera, hori argi dau, eta banakixen lana oso zeia zala, bera zan momentu hortan irabazlia zana, Europako txapelduna zana, gainera Frantziakoa zan, bere herrian o bere etxian itxer zauen lana, orduan azkenian oso zaila nauken dana. Baina, dana utzi nauen, saiatu nintzen, arriskatu nauen, eta ondo urten dago, pozik. Leian zegoela, lehenengo raunda oso zaila egin zitzaion Gallardori, baina bigarrenetik aurrera oso ondo sentitu zen. Izan ere, sentitu zuen aurkariak geroz eta energia gutxiago zeukala, eta horrek indartsuago jarri zuen arrasatearra. Batez ere, besoekin eta belaunekin ibili zen finen. Eta 5. eta azken raunda izan zen borobilena. Niretzat izan zen onena. Onena, bera ja zauen super nekatuta, saiatu zen gauzak lana ateratzen daula, baina zauen nahi nekatuta ikusitzen otzela, orduan hasi nintzen hori jolasten. Usten otzan pasatzen, nik erantzuten otzan, izan zen super politxa. Saltori gogoratzen dut oso ondo. Bere modalitatean Europako txapeldun izateak ate berri bat ireki dio Gallardori bere ibilbidean profesionaltasunerako jauzi egiteko aukera izango duelako. Munduko txapelduna birritan izandako dinamita bezala ezaguna den Sergio Sánchez Gasteiztarra du entrenatzaile, eta dagoeneko jaso dituzte proposamen batzuk. Baina bai dakitz nire entrenatzailea deitu otziela Japonea juteko burrukatzera, orduan, gauzatxuak hor entzuten hasi die, hasi que aber gauzak ateratzen dien eta aukera auketen juteko. Europa mailako txapelketatik ekarri duen irabazlearen gerrikoa Gasteizen entrenatzen duen gimnasioan utziko du lehenengo jendeak ikus dezan, eta gero bere logelan jarriko du Gallardok bere buruari gogorarazteko amestutako gauzak lortzeko aukera dagoela beti.